Ba, bueno, hemen batu garenak Bizkaiko eragile sozialen kolektiboa, salatzeko eta prestatu dugu eskrez bat, ba, eskubide sozialen murrizketa inguruen salatzen eta egiten eskatza ba, lurperatzen eskubide sozial horiek. Bi puntu garantitzue gati, gainera, larrizko laguntza dana, uda baino lehen hau agortu zalako, erkide autonomo udaletze guztietan, eta barriro jarri dizen arau barriek eta bete beharrak sartzeko lanbiden eta RGI-en ba, kobretako eta hori ba, aldatu diezela barriro eta horrek izten dau milaka lagunek ba, bezbarik eta